Zure etxera guazen denok, jaunarenekin kantatzeko. Zure etxera goaz jauna, hauxe da poza daukaguna. Aitaren, eta semearen, eta Espiritu Santu izenean, jauna zuekin. Senideok hemen gaude, Bizente gure azken agurra egiteko. Nahi dugu familia konpaintu bere minean, eta nahi dugu ere gure sinismena sendotu. Azten dugu, hileta honekin ere, aste santua. Jesus hil zen, gu bezala, mino piztu egin zen. Lenda bizi aitor dezagun gure pekatuak. Erroki jauna, erroki jauna, Kristo erroki, Kristo erroki, erroki jauna, erroki jauna. Erruki dakigula, jainko guzti saltxoa, eta gure pekatua barkaturik eraman gaizala betiko bizara, egin dezagun otoiz. Jainko guztiun betirekoa, gizon emakume guztia apaltasun bidea erakusteko, gure salbazaia gizon egitea, eta gurutzean hiltzean nahi izan zenun. Iguzuarren nekaldiko irakaspenak gogoan ardezagula, arekin batera piztu gaitezen, denok eta berezike Bizente. Jesukristoren bitartez. Isaias profetaren liburutik. Eseri gaitezen, mesedez. San Pablo apostoloa Filipotarrei. Kristo Jesusek, jainkoaren izaera bereko izanik, ez zion gogor eutxi jainkoarekin berdin izateari. Bestela baizik, bere azuztu egin zen, morro izaera hartuz, ez da beste edo zein bezala atzalduz. Eta gizon bezala gerturik apaldu egin zuen bere burua, menpeko eginez eduzaraino, gurutzeko eduzaraino. Horregatik jainkoak goratu egin zuen, eta izen guztien gaineko izena eman zion. Jesuen izenera belaun guztiak makur daitezen, zeruan, lurrean eta lurpean, eta mingain guztiek aitor dezaten. Jesu Kristo jauna da, aita jainkoren aintzarako. Jaunak esana. Jaunaren hitza gure argia, gure bidea, gure bizia. Eta orain zutik entzungo dugu evangelioa. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristo evangelioa San Mateoren liburutik. Aintza zuri jauna. Jerusalena hurbildu eta Oliomendi ondoan, Betfagera iritsi zirenean, Jesusek bere bi ikasle bidali zituen esanez. Zoazte aurreko auzo hortara, eta berera aurkituko duzue asto bat lotuta, bere umearekin. Askatu eta ekar ezaizki dazue.
Inor ezer esaten badizue erantzun. Jaunak behar ditu, eta berehala itzuliko dizkizu. Guzi hau gertatu zen profetak esana bete zedin. Esaiozue Siongo alabari. Horra nun datorkizun zure erregea, apal-apal, asto gainean eserita, asto zamari baten umearen gainean. Joan ziren ikasleak eta egin zuten Jesus agindu ziena. Ekarri zituzten astoa eta astakumea, eta beren estalkiz xamaltu zituztenean gainean jarri zen Jesus. Jendetzak bere soin goinekoak bidean zabaltzen zizkion. Beste batzuek zuaiz adarrak ebaki eta bidean botatzen zituzten. Eta aurretik eta ondoren zijoazenek onera zioten oiuka. Osana Daviden semeari, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osana goi-goikoari. Jesus, Jerusalenen sartu zelarik, herri guztiak harriturik galdetzen zuen. Nor dugu hau? Berarekin zetorren jendeak berriz honela zioen. Hau Jesus profeta da, Galileako Nazaretarra. Jaunak esana. Bueno, justo Bixenten hiletan gaude eta larunbata hontan Elizak hasten da Aste Santua. Baina Aste Santua eta hileta, pues, azkenean mezu berbera da. Eta mezua da, bai, jangoikoak hainbeste eta hainbeste maite gaitu, gugatik hil, eta gero piztu egin zen. Gu bezala, denok bezala, hil zen Jesus. Baina hil zen ziurtzatzeko dagoela beste bizitza bat. Lekunberrin badago Bia Berde bat, plazalako Bia Berde, eta badaude tunela luze bazuk. Eta behin batean, lehenbiziko aldiz, ni bizikletaz joan nintzen, eta tunelean badago interruptore bat, argia pizteko eta ikusteko, baina interruptorea gaizki zegoen, eta ez zuen funtzionatzen, eta ni sartu nintzen tunelera, ilunpean, eta ze beldurra. Hori pasatzen alzaigu ere gure bizarekin. Gure bizia da bide luze bat bezala, eta azkenean ikusten dugu tunel bat iluna. Eta jende asko sartzen dira tunelera, eta inor ez da bueltatu. Eta zu esaten alduzu, hau beldurra, bai? Baina, nire kasuan, beste aldetik, bai, interruptorea ongi zegoen, norbaitek argia piztuzun, eta ja, argiarekin ez zegoen beldurrik. Sartu nintzen, tranquil tunelera, eta beste aldean, bazegoen kaskada bat, leku aitzagiz polit bat. Bueno, pues hori egin zuen Jesusek. Sartu zen heriotzaren tunelean, guri argia pizteko, esateko zer zegoen heriotza eta gero. Batzuetan esaten aldugu, bueno, betiko bizitza, haiz polita da, baina inor ez da bueltatu heriotzatik. Bat bueltatu zen, Jesu Kristo. Eta bera kontatzen digu zer zegoela heriotza eta gero. Horregatik badugu itxaropena. Horregatik hilkutsaren gainean paratzen dugu hori, Jesus, gurutzean, bera da gure itxaropena. Jesusekin lotuta gu ere heriotza garaituko dugu. Gu ere Jesusekin lotuta betiko bizia izango dugu. Hori dira gure itxaropena. Eta hori nahi dugu Bizenterentzat. Berak Jesukristorekin lotuta zegoen, bataioren bidez, horregatik hasi dugu
meza hau, urbe deinkatua hilkutxaren gainean. Bera zenbat aldiz etorri zen mezetara, eta hemen jaunartuzun. Jesus bere barnera sartu zen. Eta orain, heriotzarekin ere lotuta dago, eta horregatik badugu itxaropena, Jesu Kristok eman dezala betiko bizitza. Eta zerutik lagun gaizala. Gu ere egunen batean zerura betiko bizara ailega gaitezela. Jesu Kristorekin eta maite ditugun personekin. Hala izan dadila. Eta orain zutik esanen dugu gure eskari apala. Eska dezagun itearen alde, Kristo bitarteko hartuz, gore otoizak asko dezake, harenarekin alkartuz. Hartuzu jauna, hilau zeruan, betiko bizi lekuan, Kristoren azen aitak deituan, arekin bizi tailzera, aitak eraman ez dezala orain, Kristorekin berpiztera. Hartuzu jauna, hilau zeruan, betiko bizi lekuan. Entzun jaun errukurra, gure eskari apala, Jesukristoren bitartez. Eseri gaitezen, eta bez dezaiogun Mariari. Ama, maite Maria, mozolako, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Zenideok egin dezagun otoiz, guztio batean Eliza osoaren oparia, jangoikoari eskaintzerakoan, jauna gorestekotan izon asko batzeko. Jainko jauna zure semearen ekalari esker, betorkigu laizter zure barkamena, eta ospakizun hontan gaurkotzen dugun Jesukristoren opari bakar honen bidez, emaiguzu zure errukia, gure pekatuek merezi ez badut ere. Jesukristoren bitartez, jauna zurekin, eta zure espirituarekin, gora bihotzak, jaunagan dauzkagu, eskerra jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen. Okida bai, eta zuzen naita beti zuri eskerrak ematea, jaunaita guzti santu jangoiko guztiun betirekorri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Berak, pekatu gabea izanik, pekaterengatik onartu zuen ekaldia. Eta errugabea izan arren, errudun bezala izazen epaitua. Bere heriozaz garbitu ditu gure pekatuak, eta bere piztueraz, irabazi digu santu izatea. Horregatik guk ere aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna pozbetean kantari. Kanta dezagun aingerurekin, zeruko kanta ederrena. Santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaunonena. Zeru eta lurra goresten dute, goresten zure ahalmena. Osana zuri zeru goietan, osana eta goralpena. Bere ikatua orain eta beti gure gana datorrena. Osana zuri zeru goietan,
Goralpena, bedenkatua, orain da beti, gure gana datorrena. Santu zera, bai jauna, santutasun guztien iturri, santu egizkizu bada hogeita ordek zuri espiritu isuriz Jesu Kristo, gure jaunaren gorpuz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz guruzera zijoala. Ogi hartuta eskerrak emanez, zatituzun eta bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza da eta zuen zat emango den. Afalondoan berdin, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Artzazue eta dan guztiok ontatik, hau nere odolaren kaliza da eta itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta askoren zat, bekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ikerkarizu zera da jauna, zu berriz etorriake, haude hau berri gona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura goratuz biziaren ogia eta saen kalaiza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaizala. Izango guan jauna, mundu guztian zabadure dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon Gaita Santorekin, Florentzio gure gozenarekin, eta Liz gizon guzekin batean. Gogoan izan jauna, gaur mundu honetatik, zure gana eraman duzun Vicente, zure zerbitzaria. Heriotzean zure semearekin bat egin den hau, pizueran ere berarekin bat izan dadila. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Har izazu zeure arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizia iritsi dezagun Jangoikoaren Ama Maria Virginia Doatxoarekin, haren senar Jose Santorekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure edizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenkan, zuri baita Jangoikoan guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbazak egindu erakutsiari jarraituz, pozez beterik kanta dezagun, gure aita zeruetan zerana. Santu izan beti zure izena, etor beti zure reinua, egin beti zure nadia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egunontako gira. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diregun ezkero. Ez gaizazu guztiten taldiran erortzen, baina atera gaizazu gaizetik. Atera gaizazu jauna, gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo.
betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbazailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu Erregetza, zureak ospe, agindaka, orain eta Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostuluei, pakea uzten dizuet nere pakea ematen, begira zure elizaren sinesnari, eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea elkar. Jangoiko garen bildotxa, zuken zendezu munduko pekatua, errukik jauna. Jangoiko garen bildotxa, zuken zendezu munduko pekatua, errukik jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuken zendezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua, kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure esan sartzeko, baina zartu bat eta sentatuko naiz. Egin dezagun otoiz. Zure misterio santu ez indar berriturik otoizka gaituzu jauna. Zure semearen eriozari esker itxareten ditugu gure sinesmeak agintzen dizkigunak. Egizu beraz, haren pizuera iritsi ezagula. Jesukristoren bitartez. Etorreina egin dugu azken otoiza eta isuriko dugu hilkutxan urbedenkatua. Bixenteren bataioa gogoratzeko. Guazen elkartuki, izuna, betean, argi
bitan zabali, maitasun bidean. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, ondakiola Bizente, zure zerbizerari, Elizak egin dizun oparia, eta Kristoren sakramentuan parte izan dunezkero, egizu berarekin elkartzea iritsi izala santuekin batean, Jesu Kristoren bitartez. Amen. Familien partetik, mila esker denoi, zuen presentzia, zuen konpainia, zuen otoizarengatik. Eta orain jaungoikoaren bedeinkapena jasoko dugu. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Bedeinkaza izatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean, Ezkerra Jainkoari. Agur Jesusen ama, Virginia maitea, agur itxastoizan, izia zaldea. Agur zekutuetuzki, ozki gazepea, agur bekatzarinen, zaldea eskatzea. Agur bekatzarinen, zaldea